Zergatia izan da gure ikaslea kompetentzia sozialetan jastea nahi genitxula. Horretarako lehenengotan behin hausnarketa pertsonala bultzatu dugu, beraie jakiteko zer estazun eta zer zailtasun zituzten gai honetan. Nahi genduna zan trebesia sozialak entrenatzea. Eta horretarako nahi izan dugu ingurune oso erreal batetara hurbiltzea. Horregatik sartu dira erdi mailako zikloetara talde lana aitzakitzat hartuta trebesia hauek entrenatzeko. Prozesu osoaren zehar, genero ikuspuntua txertatu dugu, eta honen amaiera izan da beldurbarik programan parte hartzea. Bertan, nahi izan duguna izan da, beraien zikloak generoarekin edo genero ikuspuntuarekin elkarrelazionatzea. Nik edara sartu nintzerako, ja bandekin non dortengo, zera? Ba, ni ez ziren oso urduri nengoen, baina gero lasaitu nintzen. Ba, ni guzti nun gaxkatan gozala, baina guen nago ondorten zen. Inguruko enpresak aztertu zikuseu emakume gutxi dauela enpresetan. Eta helburua da, ba, enpresetan emakume gehiago sartzea, ez? Horretarako, enpresen barioetan zertatu beharko dugu generoaren ikuspuntua. Hoi du, ez dela mundu maskulino baten bizitzen jarritu behar. Situazio erreal bat da, Eibarreko Armeri Eskolan 500 ikasletik 30 soilik dira emakumezkoak, gainontzekoak gizonezkoak dira. Sektore honetan gizonezkoak emakumezkoak oino partidista altuagoa dute. Ni mutin moduan behartuta sentitzen naiz indarra erabiltzera, gogorra izatera eta nire beldurak eta nire sentimenduak ez azaltzera. Gizon eta emakume arteko diferentzia oso handia da. Batez ere emakumeek ezin dutelako goi mailako karguetara heldu eta soldatua behar dutela postuak izan. Neska bat mekanizatuko gradua egin nahi badu ezin dugu neska hori epaitu. Bere bizitza da eta bere bizitzarekin nahi zuen egin aldu. Baina eskar bai mutila denon artean lagundu bat gara, nahi ditugun ikasketa gogo handiarekin hartzeko eta lanean egiten.